Gurutze santuaren. Otoitza. Harritukitako Andre Maria. Zugana gatoz, arratsalde honetan, zure bihotzean gure barreneko kezkak eta posak, zailtasunak eta ilusioak ustera. Ez gatoz eskatzera, ekartzera baizik. Zugandik ikasi bai dugu, ematean duela gizon emakumeak, ondasun iturri benetakoa. Ikusi zaitugu jainkoari zure bizitza osoa, zure baietza ematen. Ikusi zaitugu baita Jesusen bizitzan, zure amatasuna, zure izate osoa ematen. Gu ere, gero eta gehiago, emankorrak, eskuzabalak izaten zaila gaitezela. Gure egoismoa utzi eta ikas dezagula besteen nekea kontuan izaten. Ez aitzagula bihurtu gure beharren konponbide erraz. Besteen beharrekin arduratsu izateko eredu baizik. Ama ona, horixe da 9 urren honetako gure eskaria. Zure ermitara joateko alegintzen garen bezala, zaila gaitezela besteen beharra gure bizitzan kontuan izaten. Izan dezagula otoitzaldi hau benetan irakasbide. Eukaristia ospatzean ikas dezagula zure semeagandik gure gorputzak ematen, gure bizia eskaintzen. Kontura gaitezela aitaren aukeratu izateak besteen alde gure buruak eskaintzea dakarrela berekin. Jakin dezagula, puskatua eta zauritua izateak jarri zuela zure semea betiko paskoan. Ikas dezagula benetan elkar maitatzen, horixe baita Eukaristia egitea. Maita dezagula gizon emakume bakoitza, zuk, Maria, neurrigabe maite duzun bezala, amen. Graziasko eta errukizkoa magorde eta zaindu gaitzazu orain eta gure heriotzeko orduan. Aintzasko gertakariak, lehenengoa, jainko semearen piztuera. Gure aita zeruetan zerana santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus.
Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziazko eta errukizkoa magorde eta zaindu gaitzaz orain eta gure heriotzeko orduan. Bigarren gertakaria, Jainko semearen zerura igotzea. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero, ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan amen. Aintza, Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan amen. Hasieran zen bezala orain eta beti gizaldi eta gizaldietan amen. Amen. Hirugarren gertakaria, Espiritu Santuaren etorrera. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus.
Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziazko eta rukizko ama gorde eta zaindu gaitzaz orain eta gure heriotzeko orduan. Laugarren gertakaria, Andre Mariaren zerura jasotzea. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero, ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Aintza, Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Hasieran zen bezala orain eta beti gizaldi eta gizaldietan, amen. Amen, bosgarren gertakaria, Andre Mariaren zeruetako aintza. Gure aita zeruetan zerana santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere.
Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziazko eta errukizko ama gorde eta zaindu gaitzaz orain eta gure heriotzeko orduan. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Andre Maria Santua. Jainkoaren ama Santua. Virginen Virginia Santua. Emakume guztien artean bedeinkatua. Gizadiaren ospea. Jainko herriaren aintza. Elizaren irudi argia. Zorionekoa sinistu zenuelako. Zorionekoa itxaron zenuelako. Zorionekoa maitatu zenuelako. Elizaren ama. Batasunaren ama. Misioen ama. Gizon emakume guztien ama. Grazia guztien etorbidea. Gure bizi eta itxaropena. Itxasoko izarra. Zeruko posa, zerura jasotako erregina, aingeruen erregina, santu guztien erregina, izadiaren erregina. Jangoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua. Jangoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua. Jangoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua. Otoitzegizu gure alde jangoikoaren ama done horrek. Otoitza, jainko jauna, pozez bete zenuen mundua, Jesu Kristo zure seme gure jaunaren piztueraz. Egizu, haren ama Maria Virginaren otoitzez, betiko biziaren zoriona iritsi dezagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, agur erregina, ama errukiorra, gure bizi gozo eta itxaropena agur. Zuri deiez gaude, ebaren ume erbestetuok. Zuri aiezka, antziz eta negarrez, negar herri honetan. Ea bada, itzulitza zure gure bitarteko honorrek. Itzulgu gana zure begi errukitzu hoiek. Eta erbeste honen ondoren, erakutze zaiguzu Jesus, zure zabeleko seme bedeinkatu hori. O bios bera, o errukior, o Maria Virginia gozoa. Otoitz egizu gure alde jangoikoaren ama done horrek. Jesu Kristo, gure jaunaren aginduak irabaz ditzagun. Amen.
Jainkoaren ekintza beti da salbagarria eta eraldatu egiten gaitu. Uz diezaiogun ireki ditzala gure belarriak entzuteko, eta gure adimena bere hitza ulertzeko. Uz diezaiogun ireki ditzala gure Espainiak hitz bizigarri hori hotz egiteko, eta zabaldezala gure bihotza hitz hori biziaren ogiaren indarrez bizitzan betetzeko. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure Jaunaren grazia, eta Jainko Aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedi zuekin. Zenideok, ongi etorriak Eukaristia ospatzera, harritokietako 9 urrena egiten ari gera, gaur 6. eguna egiten dugu, ospatzen dugu, eta Eukaristia igandekoa dugu, bezperako, 23. igandearen bezperako meza ospatuko dugu. Apaltasunez jo dezagun orain Jangoikoaren gana, bere errukia eskatuz, pekatari garela aitortuz. Jesus Jauna, aitagana garamatzan bidea. Erruki Jauna, Jesus Jauna, herri guztiak argitzen dituen egila. Kristo erruki, Jesus Jauna, mundua eraberritzen duen bizia. Erruki Jauna, erruki dakigula Jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Eskerrak zori aita,
Egin dezagun otoitz. Hoi Jainko, zu salbatu gaituzu eta zeure seme-alabatzat onartu. Begira, onbera seme-alaba ordeko egin gaituzunoi, Kristogan sinesten dugunok egiazko askatasuna eta betiko bizia izan ditzagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baidak gizaldi eta gizaldietan, Isaias profetaren liburutik. Esan bihotz beldurtiei, eutzi gogor, ez beldur izan, horra zuen Jainkoa, berbera dator zuek salbatzera, eta merezia duten zigorra etzaiei ematera. Orduan, itxuen begiak irekiko dira, eta gorren belarriak zabalduko. Errenak basauntzak bezala jauzi egingo du, eta muturrean mingaina oihu eginez pozez. Urak sortuko dira basamortuan, eta errekak eremuan. Lurridorra aintzira bihurtuko da, eta lurragorra iturri. Jaunak esana. eskerrak zuri jauna. Santiago apostoluaren gutunetik. Enezen ideok, ezin elkartuak dira Jesukristo gure jaun aintzatzuagan duzuen sinismena eta pertsonen artean bereizketa egitea. Eman dezagun, zuen batzarrean bi gizon sartzen direla. Bata aberatsa, urrezko eraztunez eta dotore jantzia, eta bestea pobrea, zarpail jantzia. Eta dotore jantzitakoari, sekulako begiramenez esaten diozuela, eserizu hemen, ohorezko tokian. Pobreari berriz, agoi hor zutik, edota jarradi lurrean, nire oinazpikoaren ondoan. Horrela jokatuz,
ez altzarete zuen artean bereizketa egiten ari, eta ez alduzue irizpide okerrez epaitzen. Entzun, enezen nire maiteok. Ez alditu aukeratu jainkoak munduaren begietan pobre direnak sinismenez aberatz izateko eta bera maite dutenei agindutako erreinua ondaretzat jasotzeko? Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, utzi zuen Jesusek Tiro aldea eta Sidonen barna Galileako itsasora itzuli zen berriro, Dekapolisko lurraldean zehar. Gizon gor eta hitz motela eraman zioten, eta eskua gainean ezartzeko eskatu. Jesusek jendeagandik aparte harturik, atzak belarrietan sartu zizkion eta listuz mingaina ukitu. Gero, zerurantz begiratuz, azperen egin eta esan zion, efeta, hau da, ireki, eta une berean belarriak ireki zitzaizkion, mingaina askatu eta garbi hitz egiten hasi zen. Gertatua inori ez esateko agindu zien Jesusek, baina zenbat eta gehiago agindu orduan eta areago zabaltzen zuten. Biziki harrituta hau zioten. Ondo egindu dena, gorrei entzun ahal izatea eman die eta mutuei hitz egitea. Jaunak esana. Gaurko evangelioak erdi-erdian edo bere muinean hitz txiki badauka, baina oso garrantzitsua. Hitz horrek gainera Jesukristoren mezu eta bere misio guztia laburtzen du edo sintetizatzen du edo adierazten du zein den. Markos evangelista gainera nahi izan du jaso Jesusek esan zuen hitz berarekin, bere hizkuntzan, aramearrez, eta hitz hori da efeta, ireki. Eta hitz hori esaten du, mirari bat egiterakoan. Jesusek mirari asko egin zituen, gaixo asko sendatu zituen, eta gaur ere ikusten dugu nola, gor eta mutu bat ekartzen dioten, baita ere ikusi behar da kontestua, bere garrantzia dauka kontestuak ere edo tokiak, hori egiten duen tokia, esaten du dela Dekapolisa, hau da, judutar herriatik kanpo dago, hau da, lurralde paganoan edo jainkoarengan sinesten ez duten lurraldean dago, handik pasabe hartzulelako, eta bertan egiten du mirari hori ere, eta ekartzen diote gizon mutu eta gor bat, eta Jesusek behatzekin bere belarriak
eta bere mina ikutuz, zerura begiratuz, Jainko aitari eskatzen dio, gizonura sendatzeko, eta hitz horiek esaten du, hitz hori esaten du, efeta, ireki. Eta momentu hortan, gizonura entzuten eta hitz egiten hasten da. Hau da, kor zegoena, hitz egin ezin zezakeena, inorekin komunikatu harremanetan jarri ezezakeena, bapatean Jesusek sendatzen du eta ja kapaz egiten du besteekin hitz egiteko eta harremanetan jartzeko. Ordura arte bere mundua isiltasunean zegoen, iluna zan, eta derrepentean bere mundu guztia aldatzen da. Jesusek mirariak egiten dituenean eta gaixotasunak sendatzen dituenean, dudarikan gabe berak gero zentzu espiritual bat ematen dio mirari guztiei. Itxua sendatzen duenean adibidez, gero fedea hitz egingo digu Jesusek. Ze benetako ez ikustea edo ikusi ezina ez da mundu hau ikusi ez izatea, baizik eta benetako gaixotasuna ikusi ezina da fede falta, Jainkoa ikusteko gaitasunik ez izatea, betiko bizitza ikusteko gaitasunik ez izatea. Eta gaur ere, mirari honekin baita ere mezu espiritual bat edo irakutzi espiritual bat ekartzen digu. Eta zein da hori, erakutzi espiritual hori edo sakonagoa Jesusek adierazten diguna mirari hau egitean. Gizakiaren benetako kortasuna edo mututasuna ez dagoela gure belarrietan eta gure ahoan edo gure mingainean, baizik eta benetako mututasuna eta gortasuna dagoela gure bihotzean. Gure bihotza gogortu daitekeela, gure bihotza geixotu daitekeela. Eta azken finean, hori da pekatuaren ondorioa gure bizitza honetan. Pekatua mundu honetan sartu zenean, gure bihotza zauritu zuen, gizakiaren bihotza zauritu zuen. Gure bihotza eta gizakiaren bihotza zertarako dago, edo zein da bere egin beharra edo bokazioa, maitatzea. Nor maitatzea, Jainkoa eta Lagunurkoa. Pekatuak gure bizitzan egiten duna da gaitasun hori kentzen digu. Jainkoaren ganako maitasuna eta Lagunurkoaren ganako maitasuna galerazten digu pekatuak. Gure bihotza geixotzen du, eta ja sartzen du gure bihotzan konfidantza falta hori. Beraz, Jesukristok mirari honekin adierazten digu zertara datorren mundu hontara, zertara nahi dun etortzea gure bizitzara. Bai, nahi du Jesusek guk osasuntzu izatea eta bizi izatea, baino Jesusek eta Jainkoak dudarikan gabe nahi duna batez ere da gure bihotza sendatua egotea, gure bihotza maitatzeko egotea, pekatutik libre bizitzea. Eta askotan, gertatzen zaigu, osasun faltari ikararrizko importantzia ematen diogu eta eman beharra diogu. Gaixotasun badugunean, segitun juten gea medikuaren gana eta segitun hartzen ditugu hartu beharreko neurriak gaixotasun hori superatzeko. Baino, galdetu beharko genduke eta geure buruari esan beharko gendioke, eta gure bihotza, gure arima, gure maitatzeko kapazitate hori geixotzen denean pekatuaren ondorioz, zer egiten dugu hori sendatzeko. Eta hori nola nabaritzen dugu gure bihotza geixo dagoela? Errez, guk bost zentzu ditugu. Lehen esan dut, begiak dira ikusteko. Eta
Zentzu horrek zer adierazten digu, beste zentzu bat baita ere badaukagula fedea da jainkoa ikusteko. Ez baldin badugu federikan gure kapazitatea jainkoaren presentzia ikusteko, kostatzen baldin bazaigu gure bihotza gaixo dago, fede falta dauka. Ez galdu egin du kapazitate hori jainkoa ikusteko. Entzumena daukagu, zertarako da entzumena bestei aditzeko. Baina beste entzumen espiritual bat ere izan beharra daukagu, gure bihotzak eduki behar du kapazitatea jainkoaren hitza eta jainkoaren nahia gure bizitzan entzuteko. Ez baldin badegu jainkoaren nahi hori edo jainkoaren hitza entzuteko kapazitaterikan gure bihotza gaixo dago. Ikutu egiten dugu gure eskuekin, daukagu taktua, eta hori behar dugu, besteak sentitzeko, baita ere, espiritualki behar dugu jainkoa sentitzea gure bizitzan. Jainkoa ez baldin badegu sentitzen, bere presentzia, gure bihotza gaixo dago. Saborea ere badaukagu, eta horrekin gauzen saborea edo gustoa hartzen diogu. Baita ere, espiritualki esan beharra daukagu, gure bihotzak ematen digula sendatua dagoenean eta ongi dagoenean jainkoaren presentzia hortan posik egoteko, posik ez baldin bagea bizi, zoriona ez baldin badugu gure bihotzean, naiz da larritasunak eta sufrimenduak izan, baino benetako posa ez baldin badegu bihotzean eta ez baldin badugu pos hortan bizitzen, gure bihotza ez dago ongi, zauritua dago. Baita ere, hori adieraztea nahi digu ez, jainkoak beraz, eta Jesusen nahi du gure bihotza benetan sendatzea. Askotan horregaitikan esaten dut, kanpokoari importantzia gehiegi ematen diogula eta barnekoari ez diogula importantzia hori ematen. Eta dudarikan gabe askoz importanteagoa da gure bihotza, gure gorputza, kanpotikan ongi egotea baino. Irudi batekin, tipula bat hartzen dugunean, tipula horrek kapa asko ditu. Baina tipula hori oso desberdina da kanpotikan usteldua egotea edo ustel hori barnean izatea. Barneko kapan, hau da, bere bihotzean usteldua baldin badago, tipula hori ja galdua dago. Ezin dezakegu ezer egin tipula hori horrekin, ezin dezakegu salbatu. Baina tipula hori aldiz kanpotikan ustelune bat baldin badauka, ustel hori kentzen zaio eta beste guztia aprobetxatu dezakegu, ez dago galdua. Beraz, Jesus dator gure bihotza beraz benetan sendatzera, eta hori nahi du. 9. urrena Mariari egiten ari gera, eta dudarikan gabe Maria dugu guzti honen ejemplu, benetako bere bihotza Mariak dudarikan gabe garbia dauka. Maria dugu gure ama eta bera pekaturikan gabea da, eta Mariak du maitatzeko kapazitate handia, eta berari eskatu behar diogu beraz guk ere, berak lagundu diezaigula bere antzera bizitzen, bere antzera maitatzen, bere antzera jainkoaren hitza aditzen eta betetzen. Berari eskatzen diogu beraz, novenario eta 9. urren honetan baita ere lagundu diezaigula gure kristau bide honetan, jainkoaren bokazio hau, mandigun bokazio hau benetan bizitzen, hala izan dadila. Eta aitor dezagun orain gure fedea. Sinisten dut jangoiko aita algustidun zerulurren egilea, sinisten dut haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren eta jaiozena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua,
gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta Jainko Aita Algustidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handi biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Zenideok, jo dezagun jangoikoaren gana gure otoitzak entzun ditzan eskatuz. Elizaren alde, jaunak bakea eta batasuna eman diezaizkion, eta gaiz guztietatik babesturik, evangelioaren zerbitzari leial egin dezan. Egigun otoitz. Gure herriko eta herrialde guztietako agintarien alde. Jainko gure jaunak argi ditzan haien pentsamenduak, egiazko, bakerazko erabakiak har ditzaten beti. Eska diezaiogun jaunari. Elkar maita dezagun, egigun otoitz. Bioz berritze bidean direnen alde, Jainkoak bere errukiaren ateak zabal diezaizkien eta Kristoren bizi berrian parte eman diezaien. Eska diezaiogun jaunari. Elkar maita dezagun, egigun otoitz. Hemen gurekin ez dauden etxeko eta adizkideen alde. Jainkoak entzun ditzan haien otoitzak ere, eta bere asmoetan lagun diezaien. Eska diezaiogun jaunari. Elkar maita dezagun, egigun otoitz. Jesukristo gure jauna, zeukitz eman diguzu zeruko aitak entzuten duela zure izenean biltzen direnen otoitza emaiguzu espiritu eta bihotz berria, elkar maitatu zure legea egiaz bete dezagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Zenideok, egin dezagun otoiz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Hoi jainko, zuzaitugu egiazko jainko zaletasunaren eta bakearen iturria.
Egizu doain honen bidez, aitor dezagula eta goretzi zure handitasuna, eta sakramentu hau hartzeak sendo dezala gure arteko elkartasuna. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bilotzak, ezkerrak jangoiko gure jaunari, egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna eta guzti zantu, jainko algustidun beti erekorri. Badakigu zure ahalmen handiaren egintza dela gizaki hilkorrei jainkozko zure laguntza ematea. Eta gure izate hilkorretik ateratzea, hain zuzen sendabidea, horrela gizon baten bidez galduak zirenak, beste gizon baten bidez izan ziren salbatuak. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez zure handitasuna aitortzen du aingeruen taldeak, beti pozez elkarturik zure aurrean. Onar ezazu jauna, haien gorezpenekin bat egin ditzagula guk ere geure kantu hotza. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek, zure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa.
Horregaitik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzarion hartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza. Eramazu, gaur Kristok eriotza garaitu eta bere bizi ilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzen hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Jose Ignacio gure gotzainarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur, gogoan ditugu, Ubigain Mantzizidor familikoak, Martija Mantzizidor familikoak, eta Luis Apaiza. Eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkiguarren gu guztiok betiko bizia iritsitezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Atera gaitzatzu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nire pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, da zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna, errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin.
hemen Jaungoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak mai ontara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina ezazuiz bat eta sendatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Hitzaren eta sakramentuaren mailan janaritzen eta biziberritzen dituzu jauna zure fededunak, zure semearen doain handiak balia dakizkigula, haren bizian beti parte izatea merezi dezagun. Errege bizi baidak gizaldi eta gizaldietan. Oharrak, gure Eliz barrutitik Fatimarako erromesaldia antolatua dago. Aurten gainera, Pontevedra, Santiago de Compostela eta León bisitatuko ditugu baita ere. Urriaren 18tik 22 izango da. Interesatuak pasa, sakristia edo bulegotik, eta behar dezuen informazioa jasoko dezue. Plazak mugatuak direnez, lehenbailen apuntatzea komeni da. Comunicaros que nuestra diócesis ha organizado una peregrinación a Fátima, que este año además visitará Pontevedra, Santiago de Compostela y León. Será los días 18 al 22 de octubre. Los que estéis interesados podéis pasar por la sacristía o el despacho y se os dará la información más concreta. Conviene apuntarse cuanto antes, ya que las plazas son limitadas. Eta irteera beti bezala, mesa amaitzean, pixkanaka egingo dugu, hau da, banan-banan, atzeko jarlekuetatik hasita. Baita ere esan, peregrinazio hau 2 urte egon gea Elizbarrutitik peregrinaziorik egiteke, eta okazio bat dugu, berriz peregrinaziotxo bat egiteko, azkenengo ustete parrokitikan Erromara egintzen utela batzuk, eta gero Elizbarrutitikan ere egiten dira urtero, eta animatzen zaituztet. Zumaitik ere aterako zen autobusa, nik uste taldetxo bat biltzen baldin bagea, Zumaitikan atera diteke autobusa, eta bertara ere ekarriko digu gero bueltan autobusak. Orduan, anima zaitezte, gero irteran emango dizuet baita ere triptikotxo bat, nahi duenantzat. Eta baita ere gogoratu, 9. urrenaren ordutegia faltara zaizkigun festen edo mezen ordutegia. Bihar meza izango dugu 11etan hemen parrokian, meza bakarra dago, hemen parrokian izango duguna 9. urrenekoa, astelenean berriz harritokietan goizez eta atxaldez hemen, aste artean bezpera dugu eta goizean izango dugu harritokietan, eta gero atxaldean hemen izango dugu salbearekin batera, urtero bezala. Eta gero, aste azkenean, harritokieta egunean, 11etako meza nagusia izango dugu hemen parrokian, denak zaudete gonbidatuak. Eta esker bat baita ere Beheko plazako korukoei, mila esker, abestearren eta horrela hastearren ospakizun hau. Eta jaso dezagun orain bedeinkapena, egun ona izan dezazuela, asteburu ona eta jaso bedeinkapena. Jauna zuekin, bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean.